Eta Beijingo Olinpiar Jokoetan parte hartuko duten zenbait kirolari, EITB-ko Bilboko egoitza honetan izan dira gaur, hedabideekin topaketa bat egin dute, Euskadi Kirola Fundazioaren Basque Team marka kantolatuta. Leire Iglesias judoka eta Jon Garzia eta ikuondistarekin izan garago. Jon Garziak bigarrenez egingo dio aurre hitzordu olimpikoari. Urtarrilean Istanbulen jokatu zuten aurre olimpikoan Beijingerako txartela eskuratu zuen 84 kilotik gorako kategorian. Atenaseko jokoetan 7. postua lortu ondoren eta bi aldiz 2005an eta 2006an Europako txapeldun izan ostean Olinpiar dominaren bila doa orain. Orain arte uste dut neurrian konpetitu dudala. Gainera jokatu dudan apurrean, Europar aurre olimpikoan eta Espainiako irekian lehena izan naiz. Indartsu eta gogotsunago jokoei aurre egiteko. Leire Iglesiasek ordea lehen aldiz parte hartuko du Olinpiar joko batzuetan. Martxoan Varsoviako munduko txapelketan brontzezko domina lortu zuen eta apirilean Lisboan jokatu ziren Europako txapelketetan zilarrezkoa. 70 kilo zazpiko kategorian 5. postuan dago mundu mailan eta 3. Europa mailan. Ilusio handia dut, gauza asko kontatu dizkidate, baina ara heldu eta hangoa bizi nahi dut. Zorterik onena biei.